Kaixo, bide honetan ikusiko duguna izango da, ikusi ditugu bai salmentak eta bai erosketak, hauek izango, orain ikusiko ditugunak izango dira, kudeaketa arrunteko beste gastu edo sarrera batzuk, bale? Gastuei erreparatuz, baukagu 62. ospitaldea, bale? Kanpoko zerbitzuak dienak, hauen barnean izango ditugu ekitaldiko ikerketa edo garapen gastuak, errentamentuak eta kanonak, adibidez, imaginatu, daukagula lokal bat alokairuan, bale? Orduan faktura jasotzen dugunean, gure gastua izango da errentamentu bat, bai? Gogoratu, honek izango duela jasandako bez bat, bai? Konponketak eta kontserbazioa, profesional independenten zerbitzuak, balitek izatea aholkulari externo bat, edo abokatu bat, edo, bale? Garraioak, aseguru primak gogoratu badaudela salbuetxita, bale? Orduan hemen ez dugu bezik izango. Banku zerbitzuak eta antzekoak, hemen ere komentatzen genuen beste bideo baten, normalean banku zerbitzuak, hau da, komisioak eta ez dutela bezik, bai. Baina, badago kasuistika bat, hau da, guk merkataritza efektu bat kobrantza gestiora eramaten baldin badugu, kobrantza gestio horregatik bankuak bai aplikatuko digula beza, bale? 627, publizitate, propaganda eta harreman publikoak, hemen ere badaukagu bi adibide. Imaginatu, guk kontratatzen dugula spot bat grabatzeko enpresa bat, kasu horretan bai izango duela beza, bale? Baina, bezero bati oparitzen baldin badiogu gure produkturen batzuk edo, kasu horretan guk ezingo dugu bez hori isladatu, bale? Gero izango dugu hornidurak, bale? Horniduren atalean adibidez hartuko genuke bai ura, bai argia, bale? Eta 629 beste zerbitzu batzuk, hemen gogoratu edo azpimarragarriena izango litzateke, telefonoaren faktura normalean 629 sartzen dela, bale? Horrela egizue, gero ikusiko duzue praktikan ez duela horren besteko garrantzirik, bai edo 628 edo 629 erabili, baina, berez 629 sartu beharko litzateke telefonoaren gastua, bale? Gero, klaro, ze gertatzen da kanpo zerbitzu hauekin? Ez dugula kontrapartidan, ez dugula izango hornitzaile kontua, bale? Horretarako, izango duguna, izango da kontrapartida bezala 410 kontua, bale? Zerbitzuak emateagatiko hartzeko dunak, bale? Hori, ez baldin badugu momentuan ordaintzen, eta momentuen ordaintzen baldin badugu, adibidez kontrapartida izango da bankuak edo kutxa edo dena delakoa, bale? Baina normalean erabiliko dugunen kontrapartida edo hartzeko aldean sortzen den kontua izango litzateke 410 kontua, bale? Gero badaukagu hau ogasun publikoa hartzeko duen egindako atxikipenengatik 4.711 kontua, hori bakarrik erabiliko dugu nominen kasua, bale? Orain esplikatuko dizuet hori pixkat. Bale, orduan gogoratu, kanpoko zerbitzuak kontrapartida ez da hornitzaile kontu izango, bale? Baizik eta 410 zerbitzuak emateagatiko hartzeko duna, bai? Bale. Badukagu, hemen adibide bat ikusiko dugu, bale? Demagun Garbi Trans enpresa beratzen euroko faktura jaso du, provintzia
Eusko Prentsan jarritako iragarki batengatik. Ordaintzeke dago, bale? Orduan esan dugu, bale? Iragarki bat da, orduan besa eramango du, bale? 727 kontua 900 euro, gehi jasandoko besa, bale? Bere 121 eta geratzen da ordaintzeke, bai? 410 esan dugun bezala, bale? Hartzeko aldean. Eta orain, hau ordaindu egiten da, zer egingo dugu? Hartzeko duna 410 kontu hau bajan eman zorraldean eta egongo da diru irtera bat bankutik, bale? Bale. 73. azpitaldea zergak, bale? Hau ikusiko dugu ziklo kontable oso ikusten dugunean, baina urte bukaeran erregularizazio bat egiten dugu, bai sarrera, bai gastuekin, eta enpresak irabaziak izan baldin baditu, irabazi hoiei aplikatzen zaie zerga tasa bat, mozkinen zerga deritzona, bale? Adibidez, kantitate hori eramango dugu 630 kontura, bale? Hori enpresak irabaziak izan baldin baditu, bai? Ez baldin baditu, ezer. Beste zerga batzuk izango zian tasa batzuk eta, bale? Baina, hau da, zerga, musiken gaineko zergatik aparte, pertsona fisikoen errentaren zergaren aparte, bai? 74. azpitaldea, langile gastuak, bale? Eta hemen bai, erabiltzen ditugula kontu bat baino gehiago. Hemen, baukagu, 640 soldatak eta ordainsariak, bai? Gertatzen da guk ordenketa bate dugunean, nomina baten ordenketa, hau, agian batzuek ez duzue ikusite izango, baina beste batzuek agian bai? Badago beste modulo bat, gestión de recursos humanos deitzen dena, eta hemen bai azaltzen direla bai nominak eta kontzeptu hauek ikusten dira nomina baten barruan. Nomina zelan islatzen da kontabilitatera, hemen ikusiko dugu, bai? 640 izango litzateke soldata, bai? Soldata gordina. Hau, normalean hau sortzen da zorraldean, bai? Gastu bat delako, eta bere kontrapartida izango litzateke, bai, eskudirutan ordainduko balitz, 57. azpitaldeko konturen bat, edo normalena izaten da nomina zuk erregistratzea adibidez, demagun hile bukaeran, urriaren 31an, baina zuk nomina agian ordaintzen duzu, azaroak 2an, bai? Orduan, urriako 31an, erabiliko duzun kontrapartide izango da 475 kontua, bale? Ordaintzeke dauden ordainsariak. Eta ordaintzen duzunean emango duzu kontu hau bajan eta dirua irtengo da bankutik, bale? Gero, asiento edo idazpen honetan ere agertuko litzaiguke 4.611 oasun publiko hartzeko dune egindako atxikipenengatik, bale? Zue bakizue nomina baten, langile batek beti duela, beti izan beharko lukeela atxikipen bat, bale? Bere errentaren aitorpenerako. Orduan, atxikipen hori erregistratuko dugu kontu honetan, bale? Eta gero, 476 gizarte segurantzako erakundeak hartzeko dunak, hor sartuko dugune izango da, hemen ere, ez duzuenak ikusita hau, jakizue nomina batean, gizarte segurantza ordaintzen duela alde batetik enpresak, kantitate bat, eta beste alde batetik langileak, bai? Orduan, 476 kontuan hor sartuko litzateke, bai enpresaren kuota, bai langilearen kuota, bale? Bale, gero, 640 kalte ordainak, 642 enpresaren kontuako gizarte segurantza, hemen, orain ikusiko dugu guzti hau adibide batekin, zego beti ikusiko da, bale? Baina kontu honetan bakarrik sartuko duguna, izango da gizarte segurantza, baina enpresaren kuota, bale? Bestelako gizarte gastua, hemen, ez dakit, bekak ematen baldin baditu enpresak bere langileentzat, edo horrelako gauzak, hemen sartzen dira, bai? Bale, eta komentatu dizuedan bezala, adibidez, nik normalean
erregistratzen baldin badut, nire nominen gastua hile bukaeran, baina ordaintzen baldin badut datorren hileko hasieran, bale? Borduan, utziko dudan, osea, nominen zenbatekoa hori geratuko da ordaintzeke. Horretarako, erabiliko dugu 475, bale? Demagun, badagoela, langile batek eskatzen digula nominaren aurrerapen bat. Nominaren aurrerapen bat, 470 kontuarekin isladatuko dugu, bai? Hau, sortuko litzateke zorraldean, eta bere kontrapartide izango litzateke bankua, bai, guk ordaintzen dugulako aurrerapen hori. Guri hemen adierazten diguna, 470 kontu horrek, da eskubide bat dugula langile horren aurrean, bai? Zergatik, diru aurreratu diogu, bai? Agian oraindik ez du generatu diru hori, baina gu jada aurreratu diogu, bai? Orduan, ikusiko dugu guzti hau adibide batzuekin, bale? Behiratu hemen, lehenengo adibidea, bai? Tresla RSL enpresa, martxoko langile gastuak honako bedira. Soldata gordina 1500, enpresaren kargurako gizarte segurantza 525, langilearen konturako gizarte segurantza 100. Pertsona fisikoen errentaren zergaren atxikipenak 125, banku transferentzia bidez ordaintzen da. Likidezia faltagatik zorretan gertuko diren 600 euroak izan ezik. Vale. Guk zelan erregistratuko dugu guzti hau. Esan duguna, zorraldean sortuko dugu 640, vale? Soldatak eta ordainsaria 1500, dala soldata gordinen gastua. 642 baita ere zorraldean, enpresaren kargurako gizarte segurantza, bai? 525. Vale. Eta orain bagoaz hartzeko aldera. Orain, esan digu, atxikipinak 125 izen dirala. Vale, esan dugun bezala 4.651, ogasun publiko hartzeko duna egindako atxikipinengatik 125, bai? Gero, gizarte segurantzaren erakundeak hartzeko dunak, hemen esan dizuet, sartuko dugula, bai, enpresaren gizarte, edo enpresak ordaintzen duen gizarte segurantza, gehi langilearen kontura doan gizarte segurantza, bale? Zergatik, azkenean guzti hau enpresak ordaintzen du, baina nahiz eta enpresak ordaindu, zati bat langilearena da, bai? Hau da, enpresak ordainduko du 625, baina jakizue bere partea dala 525 eta beste 100ak direla berez langileak aportatzen duena gizarte segurantzari, bale? Baina hemen kontu 476 garren kontu honetan sartuko dugu bien batura, bale? Azkenen guretzako izango da diru irtera bakarra, bai? Gero, esan digu geratu zaigula 600 euro ordaintzeke ez dugulako likidezia momentu horretan, orduan ordaintzeke dauden ordainsariak 600, bale? Eta beste guztia ordaintzen da banku bitartez, bai? Idazpen hau kuadratzeko 675. Bale. Bale, beste adibide batekin ikusiko dugu aurrerapenak. Hemen, hau ordaintzen denean, lehenengoko adibidean barkatu, hau ordainduko dugunean, bale? Egingo duguna izango da 475 kontua zorraldera ekarri, bale? Kontu hori saldatuz eta hartzeko aldean agertuko litzateke bankuak, bai? Edo eskudirua, edo dena delakoa, bai? Bale, bigarren adibidea. Apirilaren 15ean Izaro Esel enpresak 300 euroko aurrerakina egin zion langile bati. Eskatutako aurrerakinari dagokion txekea entregatu da, bale? Orduan, ordainsarien aurrerakina 420 kontuarekin zorraldean 300 eta guk banku bidez egin dugu aurrerapen hori, bale? Eta orain, ematen digu nomina guztien datuak, baina, klaro, izan behar duguna kontutan da 300 euro hauek jada ordaindu ditugula, bai? Orduan, nolan egingo dugu? Soldata gordina hori berdin, 2000. Enpresen kargurako gizarte segurantza, 700, bale? Aurreko adibidearen berdin-berdina. Gero, ogasun publiko hartzeko egindako atxikipenengatik berdina, 180, bai? Hartzeko aldean.
Gizarte segurantza hartzeko dunak, esan dizue 416 kontuan, sartuko dugula bai enpresaren, bai langilearen kontura doazen bi kuoten batuketa, bai? 834. Claro, gero, emango dugu bajan ordainsarin aurrerakinak, aurreko asientoan sortu dugun kontu hau, bai? Esaten genuen sortu dugula zorraldean seguretzat eskubide bat esan nahi du, orduan ematen dugu bajan hartzeko aldean, eta beste guztia banku bitartez ordaintzen dugu, bale? Bale, sarrerak ikusiko ditugu, bai. Bueno, hemen ez daukagu asko aipatzeko bestare. Bale, bakigu, hau dira beste sarrera batzuk, bai? Ez dira salmentei lotutako sarrerak, eta erabiliko duguna izango da 75. ospitaldea, bale? Adibidez, errentamenduen sarrera, demagun guk baukagula lokal bat eta alokairuan jartzen baldin badugu, diru sarrera hori eramango dugu kontu honen aurka, bai? Besarekin eta abar eta abar. Eta badaude, beste ustiapenerako lagatako jabetzen dituzten sarrera, honi izango dira liratezke, patentengatik lortzen ditugun diru sarrerak, komisioen sarrerak, langilentzako zerbitzuengatiko sarrerak, askotareko zerbitzuengatiko sarrerak, bueno, vale. Kontutan izan, hau da, guk horrelako sarrera bat izaten baldin badugu, bere kontrapartida ez dela izango bezeroak, bale? Zergatik ez da salmenta, ohiko salmenta bat. Orduan erabiliko dugun kontua izango da 44. ospitaldeko konturen bat. Bale, normalean izaten da sordunak, 440, bai? Eta hemen ikusten dugu adibide batekin, bale? Demagun Mendiesel enpresa lokal bat duela, eta biltegi gisa lokatzen dio Goiko esel enpresari, bale? Fakturaren zenbateko 1000 eurokoa da, eta 10 egun barru kobratuko da. Orduan, errentamentuen sarrerak izango ditugu hemen, bale? Hartzeko aldean sortuko dira 1000 euro, honek eramango du bere besa, bai? Jasenarazitako besa, eta guzti hori geratuko da kobratzeke sorduna kontuan, bale? Sordunak, ez konfunditu, sordunak da guri zor digutela, bale? Guk ez daukagu zorrik hauekin, bale? Eta gero, hemen faltako litzateke urrengoko asientoa, kobratzen den asientoa izango litzateke 440, 1210 euro hauek hartzeko aldera jaitsiko liratezke, eta zorraldean sortuko genuke bankuko kontu bat, bale? Bankutik ordaindu baldin badigu, bale? Bale, hau izan da guztia, bale? Venga, ondo izan.